Magdalena Carmen Frida Kahlo 1907ko uztailaren 6 Mexikon jaiotako artista feminista famatu bat izan zen. 4 ahizpen arteko hirugarrena zen. 1950ean Mexikoko iraultza hasi zen, eta horren ondorioz Fridaren pentsatzeko modua aldatu zen. 6 urterekin eskola aleman batean sartu zen eta poliomielitisa harrapatu eta gero arren txikia utzi zion ezkerreko hankan. Mexikon mugimendu artistiko berri bat sortu zen. 1928an talde artistiko honetara batu zen. Talde horren bidez Diego Rivera ezagutu zuen eta ezkondu egin ziren. 1928 urtean André Breton liluratuta geratu zen Fridaren lana ikustean. Orduan hasi ziren Fridaren lehen salmenta garrantzitsuak eta bakarkako erakusketa New Yorken. Istripu baten ondorioz Frida urteak egon zen ebakuntza asko egiten eta azkenean aulki gurpildunean bukatu zuen. Bere osasun egoera ez zen ona eta denbora guztian drogak sartzen eta ospitalean ingresatuta zegoen. Inoiz ez zion margotzeari utzi hala eta guztiz ere. Biriketako gaitzez ingresatuta uztailaren 3an, medikuen esanaren kontra Amerikako Estatu Batuek Guatemalan antolaturiko estatu-kolpean aurkako manifestazioan hartu zuen parte, eta egun gutxira hila aurkitu zuten ohean. 1954ko uztailaren 13an, gure ustez eredugarria da gertatu zitzaion guztia eta gero berari gustatzen zitzaiona eta pentsatzen zuena egiten jarraitu zuelako, gainera arrakasta izanez.